Arizmenin hasi nintzen lagun bat gomen nauzialako, eta menuen ezen 2 urte gustora, asko ikasi dut, gero praktikak ekoitzen ninditu, eta gustora. Ezagorri bioklimatikoak, efizientzia energetikoa, materialak eta horrek bai ikasi ditu, struktura kalkulatzen bai, praktiketan ondo. Botadez batan lan adibidez, igual birgaitzen lanetan edola gehiago jakitea, baina bestela orokorrean oso ondo. Horren gomendagarria. Bai. Nire guztau jaziflua. Geixen bat da marrazkia, autokar geixen bat. Niri geixen guztau jaten nahi zen da hori. Eta praktiketan eta, ondo. Autokar dindot lana, eta aunque oin egon zagonez lana, oin apurko dago txungo, baina Gomendatuko zenke, norbetxe no? Bai, eukitzen bada pentsauta, jakitzen bada gero ze hauen, bai, niri gustau jat modulua, baina, karo, gero pentsetan bozu, gero lanien jarraitzia, honekin, oin dagoen morduan gauzia, baina bai, gomendatuko nagoen, niri gustau jat. Etik azero zuenetatik izan guztu gatzuna, ero zer bota oso falta, ero? Tengo modulua da, ez dauko ez tipo relazionau, baina faltan bota. Ez que marraztu dugu asko. Pentsetan igual gehiago marraztu izala, baina marraztu dugu asko, AutoCAD 3D, bai, itxau de menos. Positibo, negatibo? Positibo. Irakasleak eta be oso onak, Hay que vender. Ez ondo, bai. Bani sektoretan oso guztero dago naiz, gauza berriak ikasi ditut, eta aurretik arkitektura hasitzen neuken, da handi aparte gauza berriak ikasi ditut, bide eraikuntza, nola etxiak nola isolatu, energia aurrezteko eta horreko gauza. Eta praktika bai arkitektura bulego baten inditu eta oso guztora egon naiz, gauza berriak ikasten, horretara juten, pizka denetik. Gomendatuko zoke norbetxe, edo? Bai, egiz esan, irakasleekin gainera oso gustora, ondo esplikatzen dituzte gauza eta esperientzia guen. Azkenengo 2 urteotan oso pozik eginaz, ikasten ekoimediako lanbide heziketa, eta lagun berriak egin ditut, eta gainera datorren urtean zelan Donostira bioten fan arkitektura teknika ikastera, oinarrizko gauza eramaten ditut aduntza prest. Pozik. I'll carry you home tonight.